Gaur hemen aurkeztu duguna da aurreko urtean eman zen aurreneko edizioaren jarraipena, ez? Aurreko urtean ze gertatu zen, ikusi genuen egontzan liburu bat, Toa auzoa deitzen dana, Ipare grafikagintzak atera zuena, eta eurek ikusi zuten, nahi zuten egin bilduma bat egian dauden artista guztien eta bar, ez? Eta ikusi zuten, kriston potentziala zegoela eta ez zala hori ezagutzen, da jendiak ere euren artean ere ez zutela elkar ezagutzen, da orduan, hasi ginen asanblada batzuk egiten, bilera batzuk eta bar, eta hor erabaki izan jornada bat egitea. Orduan aurtengoan, hortan gabiltza. Lehengo urteko batzuek errepikatuko dute, jende berria ere badago, hori izan asmo bate bai ekimen honena, jendeak ere animatzea. Berrikuntza bat badago aurten, dala Tejeria kalea peatonalizatzeko asmoa badabil hor Egia Bizirik aldetikan eta udaletxearekin eta orduan hori aprobetxatuz egingo dugu Tejeria kalea eta San Cristobal eta bar hartu, eta hori izango dira kontzertuak, erakusketak, beste sorpresa batzuk, eta asmo horrekin jarraitzen dugun jendea azalera ateratzea aparte, hau da, haiek lokalean daude urte osoan zehar, ateratzea aparte, elkarlan batzuk ere sortzea eta hori da asmoa. Saiatu geana beintza da gauza ezberdinak ikusten, erakusten. Hau da, normalean argazkilari batek zeiten du esposizioa kulturetxe batean, horretatik kanpo zehoz egitea, edo poesia emanaldi bat egongo da ere, baina ez poesia emanaldi puro bat musikarekin eta pixkat buelta bat ematen da nahi, jendeangan zerbait pizteko barruan da esateko, gogoratzeko egun honekin zehoze desberdina bezala. Auzoan egia da Atotxako dorrea beti dagoela hor, jende askorentzat politia edo itxusia, eta pixkat badijoa erlazionatuta guk hemen artista dazkagu eta ezagunak, baina aldi berean ez ezagunak, ez da, dorreakin ere berdina gertatzea, danok ikusten dugu betikan, baina inor ez dago jen egon. Uste eta hau dela Donostiko txoko bat ikaragarria ez dela ezagutzen. Eta pixka badauka metafora hori ere, ez?